Egun ondan hori, lehenik eta behin eskerrik asko, urbildu egiten hori. Beste urte betez hemen gauz, kepan omenezko txapelketie pixkat espliketako. Aurtengue, laugarren urti izango da, lehenengo urtiek endute, lehenengo urtien arazo batzuk egon ziren, pandemizie esala eta ezin izen gendun bukatu, baina azkenengo bi urtiek nahiko ondo joan dela esan genke, eta pixkat bide horretan jarraitzie da asmue, eta ia urtengo ebe bardin doie. Pixkat txapelketi espliketa, aurtengo txapelketi esplikau aurretik, eskerrak emon antolatzaileei, gaur hemen ezin izen dagoen Durangaldeko mankomunitatetik inopez, baina Durangaldeko mankomunidadie, Abainoko udaletxe bai, eta txapelketia aurrera ataratzeko laguntzen da bien patrozinatzaile pribau eta Tornosolo kluberi bai. Eta aipatu bai, Kepa Arroita Jauregin familiziek eskaintzen dozkuzen laguntza eta animuek. Aurten, pixkat dia txapelketa, pixkat kirol arluen zentraute, aldaketa txo bat egin dugu, azkenen urtietan, hiru txapelketa haunkin nintzen duguz, eskuz banakakue, eta gero paletaz bai nesken eta bai mutien kategorizie, baina aldaketa txo bat motie pentsa botzegun palako txapelketiei eta txapelketa misto bat sortu dugu. Bikote neska eta mutiez osatutako bikotiekin, eta espero dugu, ez dakit pixkat publikoen dako berritasune isekeran, gauza politia izetie. Eta gero, eskuzko txapelketie, azkenen urtietan moduen, eskuz banakako izango da, eta Anderrek azalduko da. Eskuzkoak beti saiatu izen gara iparraldetik pilotaririk onenak ekartzea, zailtasunak eukitzen dugu urtero, eta aurten beste behin bardine pasoiaku. Eta ikusitxe, Goaldean eta batez be Bizkaian gazteen nivela, erabaki dugu gazteen txapelketa bat egitea. Gehienak Bizkaitarra diez, eta gero Gipuzkoarra be hartu dugu, Jon Jara. Beste bostak Ibai Arroita Jauregi, Unar Ramirez, Iker Eskamez, Sergio Sainz eta Koldo Bikandi izango dira. Nivel handia dakate eta apur bat jarraipen bat eukitzeko trinketean, eta trinketean ikusitxe batzuk bai iparraldera jure itzen direla jolastera eta entrenetan, honei erabaki gendun, emotea eurei premio mogoko bat, olako txapelketa polit bat jokatzeko. Eta hori izen zen erabakia, eta hemendik aurrera gazte apustu egingo dugu gaztiekin. Paleta mistoko txapelketan, gehien bat inguruko pelotarisek dekoguz, aurreko urtietan herrialde guztizetako pelotarisek pixkate banantzen saiatu gara, baina aurten pixkat bertako dekoguz. Batez be gizonezkuetan. Hemen inguruko jentie, adibidez Abadinarra dekogu Kepa Urien, Elorrizarra Iker Agirrezarobe, bisek Elorrizoko hori taldien da bisenak, eta Durangaldeko beste pelotari bat Mikel Garzia da, Maiabiarra. Gero eskuzkuetan be, Durangaldekuek Ibai Arroita Jauregi, Ilorretarra, Bikandigi bebai Ilorretarra da, eta Iker Eskamez Abadinarra. Eta neskan kasuen Nafarrak 3 dekoguz, Amaia Espinal, Maider Ardanaz eta Paula Gorostiaga, eta Arabarrak bebai, Laura Saez, Ani Bainez, eta
Laura Saez eta Ana Ibañez, parkatu. Bizkaitarrak, tamalez ez daun eskarik, oso gutxi dauz, trinketien jolazten da bienak, neskak, eta kanpotik tiretu biherri zen dugu. Eta gutxi gora bera hori. Urtero lez, Kepa saria egongo da, Keparen baloreak ordezkatzen duen pilotaria izango da jasoko dauen sari hau, eta gu antolatzaileak erabakiko dugu horre baloreak zeinek betetzen dauen pilotaria emoteko. Esteko zetan izen behar pilotaririk onena edo hoberen jokatzen dauena, baizik eta balore batzuk bai kantxan eta kantxatik kanpo betetzen dauen pilotaria izango dela. Favoritoak hemen apur bat ez da erreza izango, dauz pilotari batzuk, Ibai Arroita Jauregi eta Unas Ramirez oso gustokoa dira iparraldentzako eta asko joaten dira ara jolastera, ez? Baina, Ibai buru belarri egongo da prestatzen segurazki, baina Unas Ramirez partidu askokin ibiliko da. Orduan, gazteenak izango dira, eta ez dakigu zelan etorriko diren. Gero Sergio Sainz, pilotari handi bada, indar askokua, baina oso irregularra izaten da trinketean, orduan, egun eukin ezkero, bera poderioz, bera izango leike igual favoritoko bat. Da gero, bikandi, pilotari sake handi bategaz, beti beria emoten dagoena, baina honek ere partidu askokin ibiltzen da. Orduan, ez dakigu zelan ibiliko diren txapelketan. Eta Jon Jara, Jon Jara Gipuzkoarra da, Hernanikua, eta pilotari oso kompletua da. Esteko holan igual, esateko sakerik onena, golperik onena, indartzuena, baina oso kompletu eta gogorra da. Orduan, berari irabazteko asko jokatu behar da. Orduan, ni niretzako favorito ezin dut ipin inoez. Edozeinek irabazteko gai izango zen, edozein. Nik uste dut txapelketa oso polita izan aldala. Aztan dena da, eskuz, pelotari oso gaztiek die, eta gaztiek pixkat imprevisibli izaten da, egun txarrak eta gonak gehiago alternetan da bez. Paleta gomaz esan genke veteranu hau ediesela eta pixkat establia hau ediesela, eta egiz esan pareja kantolatu die, alik eta berdintasuna handizena egoteko, eta ez dau inungo parejarik destaketan dauenik. Ez neuke jarriko bapez beste baten gainetik. Ganera ez dakigu bezelan urten lehiken, emakume eta gizonen artien desberdintasun horrek, atzelari, aurrelari, ez dakigu partidu ezelan urten lehiki esan, hasi nik personalki ez dut pareja bat aipatuko, ez neuke aipatuko. Paletan kasuen, oindala lehenengo disinuen edo bigarrenien engen duen mutilen aldien sartu ginen bikote bat, ondo urten zan, de hecho txapeldunek bizen ziren, eta, ez dakit ikusiko dugu, ez da gauza bat fijue, eta ikusiko dugu zelan urteten dan, eta urren gurtietara begire. Eta eskuzkue, ikusik helen Anderrek esan dagoena, batez be, Bizkaia mailan holan talde txo baduela gaztiekin, hemen dauzen pelotarizek, eta txapelketatik kanpo geratu diesan beste pelotari batzuk, ikusik hori gaztiei dizela eta pixkat evoluzioa dekiela, progresetako margena dekiela, bai. Azkenean, saiatzen gara apur bat, dagoenik nivelik handiena lortzea, baina, klaro, kanpotik ekartzea pilotariak nahiko zaila izaten da. Azkenean partiduak txapelketak ofizialak eukitzen dabe, iparraldetik ekartzea pilotariak zaila izaten da,
Eta gero, paletan kanpotar asko dira oso onak, argentinarrak Andreasen moduan oso onak dira. Orduan, ekartzea olako pilotariak oso zaila da guretzako. Orduan, apustua egin dugu apur bat, bertako eta inguruko pilotariei aukera emon, trinkete pribau baten txapelketa baten jolasteko. Paletan ez dauz txapelketa asko, eta neskak eta mutin artean ez dut uste egongo danik beste bat. Eta gero pribauak hemen hegoaldean bintzat ez dago beste txapelketarik. Guk eitzen dugu zen txapelketak Tornosolon, eta uste dugu hau txapelketa dela apur bat berezia gaztiei apur bat aukera emoteko, oiniparraldetik asko dabiz begiratzen guri zelan entrenatzen dugu, ze pelotari gazte dauzen, esan duten moduan bi pelotari dakaguz asko juten direla ara, gero txapelketa jolasten dabe bai Iker Eskamez, edo beste pelotari batzuk iparraldeko txapelketa jolasten dabe, orduan, da sari moduan onlako txapelketa bat jolastea gugaz. Bai, honek jolasten dabe, eukitzen dabe bi fitxa moduan, eta jolasten dabe, endaiatik jolasten dabe, Ibai jadekoan txapelketak eta dana jolasten dago handik, eta hau Iker Eskamez ere bai. Bize, bai. Gero dauz beste danak jolasten dabe, frontoian eta trinketean. Azkenean bizetan jolasten dabe. Orduan, honek apustu hain dabe ja iparralden trinketean eta jolasteko, orduan, eukitzen dabe. Azkenean pausua da, trinketean pausua da, bertako txapelketa jolastu eta bertan destakatzea. Orduan, oso gunai dugune da, hainbeste kilometro hain barik eta hemen jolastea eta eurek ikuste bai hemen dagoela, ez? Txapelketa polit bat eta potente bat, eta hemen irazten dagoena, aukerak izatea, segaitxik ez, oin referente daukagun Inar Uarte, Ekizia Arrusta, edo Maiz, edo Sánchez batek egualdetik, iparraldeko profesionala direla.